Eneko naiz, 23 urte ditut, eta Madrilen ikasi nuen politika zientzia, eta gero ostean Bartzelonan egin nuen komunikazio politikoan master bat. Konturatu nintzen Euskal Herrian eta Euskal Adin konkretuki Euskaraz edukia sortzea horretan utxune bat zagoela, eta uste dut utxune hori bete behar dudala, eta azkenian uste dut Euskaraz edukia egitzea TikToken beharrezkoa dela gaur egun. Fatxa ala komunista zara, politika ez da insimplea. Ez da txuria, ez da beltza, grisak daude. Politikan ardatzak daude. Zer dira ardatza horiek? Begiratu argazki honi eta ulertuko dozu. Hurrengoko 3 bideoetan azalduko dizkizuet zeintzuk diren ardatz horiek eta nola mugitzen diren. Azkenengo bideoan minitest bat egingo dugu. Zure burua kokatzeko. Zeagian, ez ara hain eskertiarra eta zure osaba ez da infat. Bai, gainera euskera zitzea erabaki politiko bat da, eta gainera hori, utxune bat zegoelako eta horren ondorioz nola baita aprobatxotu dut hori egiteko, baina bai, erabaki politiko bat da, gaur egun dena politikoa da, ez da. Askok esaten dute sare sozialak txarrak direla, gazte gaizki erabiltzen dituztela, eta nire uste tresna harrigarri bat dira gure dia partekatzeko, eta azkenean ondo erabiltzen baditugu uste dut garrantzitsua dela eta eraginkorra dela. Zer lortu nahi du Iman Lupradalesek estrategia honekin? Gelditu ze oso azkar azalduko dizut. Nire helburua da nolabait politika gazteentzat hurbiltzea eta bebai era profesional batean nire burua eta nire marka sortzea. Ze uste dute hemen garrantzitsua dela politika gaztei hurbiltzea, ze gainera gaur egun gazteok etengabeko estimulak dauzkagu eta uste dut TikTok tresna polita dela komunikazio politiko hori nolabait hurbiltzeko. Eskuin mutuereko alderdiak komunikazio oso ona dute, eta uste dute alderdi guztiek hori hobetu behar dutela nolabait kontrarrestatzeko. Nire ustez Eibar potentzial handia du, eta uste dute herrian gauza asko gertatzen direla eta ez direla komunikatzen. Gaur egun alderdi politikoak Eibarren naiz eta saiatu, polita da eta saiatu behar dira eta ondo egiten dute, egia da profesionalizatu behar dela hori. Igual hemen bizitzen duen jendia helduak, amak, gurasoak, badakite zer gertatzen den, baina gazteok ez dakigu.